aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. BHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskara lizean, bere garaia niño, siniztu ezera. Kirolari eta kazetari
kazetari, ingeniari youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari ikasle, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, ia joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itsasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu dut maia, berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelai bere kolorea. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, Ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Gure herri eskolan etxekoa zara, denok egiten du, denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren ur berria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereina. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Orain ez alegoke euskara litzean, bere garaia niño siniztu ezean. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaia badakigu euskara garela. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Mediku kirolari eta kazetari, ingeniari youtuber, ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari ikasle, gutako bakoitzaz gain, denok irabazle. Atzo joan zirelako, ia joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itsasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu dut maia, berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelai
etxea da. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa. Aldaketa garaia da Zumaiako herri eskolan. Logo berria daukagu. Den-denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere izanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun uara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzkizpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako herri eskola. Eskerrik asko. Zumaiako herri eskola, euskal eskola publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako herri eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren ur berria zera. Agera bihurtu da, lehen zen abagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke,
bazara, denok egiten dugun, denon etxea da. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! Gure azken irratsaioa da, bai oso urduri gaude, Lizarran gau pasa egin eta biziraun genuen alare. Drakula tatarraz lehiaketa, oiek irratsaioan daude. Gaur ere festa egingo dugu beldurrikan izan gabe. Gaur ere festa egingo dugu beldurrikan izan gabe. Irakasle asko eduki ditugu, Ainoaen eritzana, ta Peiorekin batera gero eduki genuen Irama. Eskerrak ematen dizkizuegu, ematen deu kriston lana, naiz eta ez deun adierazten eskertzen dizueu dana. Naiz eta ez deun adierazten eskertzen dizueu dana. Zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, ta zenbatetan ibilina zure bila, ta zenbatetan ibilizaren iratzetik, ta zenbatetan ibilina zure bila. Gazte zoruak gu ezartu eredu, sekula taberna tardu txikiak, etxepe da gure txia, urtuak beti ordaindu. Kaixo, egunon, hemen gaituzue asteartero bezala 106.9 sintonian goizeko 10:00. Gaurkoan, 6 gelakoak gaituzue mikrofonoaren aurrean. Dei, Izar, Eki, Beñat, Laura, Mikel, Helene, Ulei eta ni Neuziara. Gaurko irratsaioan atal hauei buruz hitz egingo dizuegu. Hasteko, gaur ospatzen den nazioarteko eguna. Ondoren, Lizarrara egin dugun irtera. Segitzeko, parre pixka bat egiteko txisteak. Jarraian, lehen hezkuntzan gure azkenengo egunak direnez, gureak izan diren irakaslei agur txiki bat eskainiko diegu. Segidan, denon gustukoa den lehiaketa eta bukaera emateko urtebetetzeak eta agurra. Esan bezala, gure azkenengo irratsaioa denez, aldugun ondoen egiten saiatuko gara. Beraz, dena eman eta 3, 2, 1, aurrera ekipo!
Maiatzaren 26 Drakularen nazioarteko eguna edo munduko Drakula eguna ospatzen da. Data honek Bram Stoker idazle irlandarraren Drakula eleberri ezaguna 1887ko maiatzaren 26an argitaratu zela gogoratzen du. Bram Stoker idazleak tentsioa sortzen du giro ilunaren, gazteluen, isiltasunaren eta pertsonaien antsietatearen bidez. Horregaitik, Drakula beldurrezko literaturaren klasiko handienetako bat da. Gaurkoan, eguna ospatzeko, beldurrezko historia bat ekarri dugu zuentzat. Entzun. Duela 2 urte, hau da, 2024ko udako gau ilun batean, kanpotar batzuk Zumaiako kanpinean zeuden, oporretako egun lasai eta zoragarri batzuk pasatzeko asmoz. Goizean, telebista piztu eta teleberri albiste beldurgarri honekin ireki zuten. Atzo gauean, Andre batek zure etxetik ihes egin zuen. Andreari hanka bat falta zaio eta saskal luzeak ditu. Bera saskalekin zerbait kolpatzean, ta-tarras, soinua egiten du. Beraz gauero, etxeko ate eta leiho guztiak itxi, kontu eta arretandiz, edonon azaldu daiteketa. Gau hartan, familia honetako gurasoak janari bila atera ziren. Amak honako hau esan zien seme-alabei. Gu ateratzen garenean, ate eta leiho guztiak ondo itxi. Andre zoroa inguruan dabiela entzun dugu eta. Umeek hau entzun eta gurasoak atera zirenean, ate eta leiho guztiak itxi zituzten. Edo hori uste izan zuten behintzat. Umeak marrazki bizidun ikusten ari zirenean, bat-batean argia joan zen. Etxea ilun geratu zen, eta komuneko leihotik soinu hau entzun zen. Tatarras. Alabazarrena, komunera gerturatu eta kolpe zorrotz baten ondoren, desagertu egin zen. Semea bere arreba ez etorrela ikusita, kontuz eta gorputz osoa dardarka zuela, komunera gerturatu eta komuneko paretak odolez beteta ikusi zituen. Tatarras entzun zen. Huelta eman zuenean, ara, berdina gertatu zitzaion. 3. semea, bakarrik zegoela ikusita, 2 aldiz pentsatu gabe eta tentu handi zibiliaren, zast, desagertu egin zen baitere. Etxe hartan isiltasuna eta hotz sentsazioa nagusitu zen. Arrez gero, esaten dute, tatarras oraindik Zumaiatik bueltaka dabilela. Kontu zibili zuek gauetan komunera joaterakoan eta soinu hau entzuterakoan. Tatarras. Historia beldurgarri honen ondoren, aurreko astean egin genuen irteeraren inguruan ariko gara hizketan. Lizarrako kanpin zoragarri batean egon ginen. Bertan gau bakarra pasa genuen, maiatzaren 21-etik 22. Hau da, ostegunetik ostiralera. Goizero bezala, 9etan eskolara etorri ginen, baina ez ikasteko. Lizarrara joateko autobusa hartzeko baizik. Ordu terdi luze igaro eta gero, jada iritsiak ginen Lizarrara. Hasieran, maletak utzi gerituen, eta zuzenean, bertako igerilekura joan ginen. Bainugo berriak estrenateko etzaki ederra genuen. Ura oso hotzegun arren, gustura ibili ginen zanbuiak eta saltoak egiten. Batzuetan piztina handian, besteetan txikian. Korrika ibili ginen batetik bestera, geratu gabe. Piztina txikian, ur gutxi egon arren, barre pila bat egin genituen. Uretako hainbat jola zeuden eta. Aldamenean zegoen gunera libreki joaten ginen, futbolean, saskibaloian, nahi genuen horretan ibiltzeko. Arratsaldean talde bat piztinan geratu zen, eta beste biak monitorekin batera kaiak egitera joan ginen. Kaskoa eta txalekoa jantzi ondoren, arrauna hartu eta ibaian korrontearen kontra abiatu ginen. Hasieran ez zitzaigun erraza egin,
baina bukaerako trukillo hartuta zuzenago ibiltza lortu genuen. Oso divertigarria izan zen. Bueltatzean besteekin elkartu eta piztinan baino eder bat hartzeko aukera izan genuen. Hauek izterakoan kanpineko komunetan dutxa hartu, pixka bat jolastu eta jantokira abiatu ginen afaltzera. Goze ikaragarria genuenez, platera kutsik geratu ziren. Gauean, gelakidekin izketan egon eta parre asko bota ondoren, lotara joan ginen. Bueno, egia esan da, ez genuen lo gehiegi egin. Berriketan eman baikenuen denbora luzea. Ostiralean, gozaldu ondoren, azken taldeak kaiak egiten zuen bitartean, besteak igerilekoan eta jolasetan pasa genuen goiza. Bazkaldu ondoren, pozik baina nekatuta, maletak hartu eta autobusean sartu ginen etxera bueltaltzeko. Bi eguna astezin igaro ditugu, esperientzia ikaragarria izan da. Baina ez dut aurkitzen benetako bidea, tanekea lapurtzen hasi zaitar nasa. Arri bat bihotzean aspaldi dara, nire barne mundua ez da dirudiena. Benetan sentitzen dudan gauza bakarra, zurekin bizi nahi dudala itzulera. Gelditu nahi dut orain errepide honetan, nerazkarri joa zertan, ari gara zertan. Gelditu nahi dut bizitzen zure begietan, sosnatzerakoan bertan egon nahi dut bertan. Zertan ari gara zertan. Itzuli nahi dut berriro nire etxera, azkenengo urteetan urrundu dudana. Baina ez dut aurkitzen benetako bidea, tanekea lapurtzen hasi zaitar nasa. Ondo dakitezak idala nola jasan, nire errotasuna, nire kontra esanak. Gorden du barruan bengo zondo eginak, tabarkatu orain arteko gaizki esanak. Ta orain zer, den aldatzen ari da orain zer, zara eta hogei egira orain zer, itzuli nahi dut etxera zure begien ertzera. Ta orain zer, den aldatzen ari da orain zer, zara eta hogei egira orain zer, itzuli nahi dut etxera zure begien ertzera. Zeren milaka milioi kontra esanek osatzen dute. Egun hauetan, pena handi alde batetik, baina ilusioarekin bestetik, lehen hezkuntzako gure ibilbideari agur esateko une iritsi zaigu. 6 urte hauetan, irakasle pilo bat eduki ditugu. Bakoitzaren ikaskuntzak arrasto txiki bat utzi du guregan. Elatxira sarrera, Marijo Zumetak eman zigun. Zarautzetik etorri eta bertara bueltatu arren gure bihotzean geratuko da. Bera jubilatu ostean, gaizkan etorri zen guregana. Nola astu plastilinasko dendak eta legozko piezekin egindako kotxeak. Peio Makasaga ere izan zen gure irakaslea. Perretxiko buruz asko ikasi genuen berarekin. Eta pera hitzarekin ere abentura handia bizi izan genuen, astezina. Peiorekin batera, Irama Calderon egon zen guri matematikak irakasten. Berarekin ikasi genituen biderketa taulak eta tutoretza saio sakonak egiten genituen askotan. Ainhoa ere egon zen gurekin, esaera zaharrasko ezagutu eta mitologiari buruz ere ikasten aritu ginen. 5. eta 6. mailan, azken ziklo honetan, Ana Ruita Jauregi izan da gure tutorea. Berarekin ikasi dugu jende aurrean hitz egiten, eta aurkezpenak egiten. Horrez gain gauza txarren, alkola, baperra, edari energetikoak, hauen eragina zen izan daiteken ere ikasi dugu. Eneritzek ere lagundu digu azken ziklo honetan. Gauza asko landu ditugu berarekin, portzentaiak nola kalkulatu eta fitur bat nola prestatu. Txori piztina bat nolako den ere ikasi dugu. Eta nola ahaztu gimnasia, musika eta ingleseko irakasleekin. Javi, eskerrik asko hainbat jolas irakastagatik. Gaizka, eskerrik asko beisbolen jolasten irakastagatik. Nagore, soinketa saio derra pasa ditugu zurekin. Anaelia, nola ahaztu inauteritako dantza prestaketak. Musikako Josune, eskerrik asko musikaren mundua hobeto ezagutzeko aukera emataitik. Josune Begiristain, eskerrik asko txikitako ingleseko klasak alaitzagatik. Eta nola ahaztu Pili, zurekin ingleseko klaseak azkarrago igarotzen dira. Eta ez ahaztu, aupa Pili! Mila esker guztioi, zuekin ikastea abentura polit eta astezin bat izan da. Metrotan nago pareta ilun batean amintegian zintzilik. Eusten hauen soka pixkana eteten ari da eta ez mesedez ez. Nere logela inundatzen ari da eta nilota
zaitez mesedez ez. Zuekin emango diogu jarraipena gure gaurko saioari. Kimikako txiste bat kontatu nuen behin, baina ez zen erreakziorik izan. Nola esaten da kotxea ingelesez? Car. Eta gizona, men. Orduan, nire izeba Carmen transformerra da. Zein herrik ditu alkatetzat behi bat eta triku bat? Mutriku! Urtebetetzen txanda iritzi zaigu. Gaurkoan, maiatzaren 27tik ekainaren 2 urteak betetzen dituzten zerrenda ekarri dizuegu. Maiatzaren 27an LH6Bko nahiatenak 12 urte beteko ditu, eta LH5Bko Ian Aierrek 11 urte. LH3Cko Lara Tolosak maiatzaren 29an 9 urte beteko ditu. LH3Bko irakaslea den Libe Alvarezek maiatzaren 30an 30 urte beteko ditu. Eta LH5Bko Inar Alkortak ekainaren 1an 11 urte beteko ditu. Zoriona guztioi! Belarritako zuriak, dantza pausuen itzala, zurirri goxoaren atzean eskutatzen zara. Tanai gabe edo naita, elkarri hurbildu gara, gure jolasasi aurretik badakit galdu dudala. Elnazazu berritik mantendu egira, pentsatze hutsarekin azkartzen zaitar nasa. Elnazazu berritik ta estutu nigana, hau da gure unea, hau da gure batxata. Dituzu nire zimenduak, sutara kondenatzen nauten desioak. Bekatuaren itzala gertu jarraitzen hau, bihar espero dut aztean hor naizen gaur. Nire lepoak sentitu duzure erlasa, damua baino lehenago dator jolasa. Badakit nahi dudan ezin dudala egin, azkeneko zantzatu daigun elkarrekin. Elnazazu berritik mantendu egira. Eta orain, iritsia denok espero dugun momentua, lehiaketa. Aurrena, pasaden asteko irabazleak aipatuko dizkizuegu. LH3 eta 4. mailako irabazlea, LH4Dko iazko izan da. Eta 5. eta 6. mailako irabazlea, 6B taldeko Intza Ibar. Zorionak bioi. Nahi duzuenean pasa zaitezkete 3Akoen gelatik saria, 3C gelatik zuen saria jasotzera. Gaurkoan lehiaketarako proposamen desberdin bat ekarri dizuegu. Guk bideskribapen errez eta motzak egingo ditugu.
ziklo bakoitzarentzat bat, eta zuek esandakoa marraztu eta zer den idatzi beharko duzue paperean. Beti bezala, erantzuna gure gelara. Hau da, 6 gelara ekarri behar dituzue. Adi denok! Hau da, LH 3 eta 4. mailakoentzat deskribapena. Burnizko, egurrezko edo plastikozko labanka dauzka. Hauen gainean esertzeko egur bat, eta vertikalean bizkarra zuen mantentzeko beste bat. Eskolan, etxean, aurki dezakegu. Esertzeko erabili ohi da. Zer da? Berrez errepikatuko dugu. Burnizko, egurrezko edo plastikozko labanka dauzka. Hauen gainean esertzeko egur bat, eta vertikalean bizkarra zuen mantentzeko beste bat. Eskolan, etxean, aurki dezakegu. Esertzeko erabili ohi da. Zer da? Orain, LH 5 eta 6. mailakoentzat deskribapena. Leku bat da, 3 horma ditu. 2 tamaina berdinekoak eta 3. luzeagoa. Luzeenean, ezkerraldean dagoen horretan, marrak eta zenbakiak daude. Eta motzenetako batek txapa bat du. Kolore berde, urdin, ala beltzekoak izan daitezke. Pilotarekin jolasean edo jokoan aritzeko toki egokia. Zer da? Berriz errepikatuko dugu. Leku bat da, 3 horma ditu. 2 tamaina berdinekoak eta 3. luzeagoa. Luzeenean, ezkerraldean dagoen horretan, marrak eta zenbakiak daude. Eta motzeenetako batek txapa bat du. Kolore berde, urdin, ala beltzekoa izan daiteke. Pilotarekin jolasean edo jokoan aritzeko toki egokia. Zer da? Itxaroten ari gera, arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan, jende honen aurrean, hemendik ateratzeko kanta berri baton bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, honetan. Ez ahaztu marrazkia! Hau izan da gure azkenengo irratsaioa, espero dugu gustora egon izana. Ondo bizi, agur! Laupa bostak orde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi patzetan, nahiko izango dira arratsalde honetan. Taupadetan dut bihotza, diruak altzetan, dantzaiteko gogoa daramat zainetan. Gitar bibolin doinuak jarraituz badaukat, divertitzeko gaia arratsalde honetan.